Badakizue zer behar duen Euskadik? Amnistia lege bat esate baterako, Europar hauteskundetan eskuinak ez irabaztea, zerrendak luze jo dezake, astera goaz. Eta kitxo! Kitxo! Yeah, the people they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protests, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. Gabon deizuela guztioi, jabetuko zaretenez, noski baietz, beste behin ere Palestinaz hitz egingo dizugu, hasteko eta behin ezin baita aktualitateaz hitz egin, Palestinaz hitz egin gabe eta Gazan gertatzen ari dena ahaztu gabe. Izan ere, izan Europar hauteskundeak, izan dena delakoa, erdigunean zeharka ala bigarren lerroetan irakurriko duzute Palestinako auzia edota horren atzean dauden erantzule edota geopolitikaren arrazoi eta helburuak. Gauzak honela, Palestinaz hitz egiterakoan hitz egin behar Europaz eta orain arteko Europaz eta aurrera begira datorkigunaz, ez dugu ahaztuko eta von der Leyen bezalako buruzagiak dituzten gobernu Europar horiek osatzeko aurrepausua izango dela ekainaren 9 honetakoa, hain zuzen ere, ganbera berrituko den egun horretakoa. Tira, gauzak honela, esango duzue, auzi ideologikoa da, deunon esku dagoen kontu bat da, akaso mundu mailako borroka sozialak azken hamarkadatako ibilbidearen ez dakit, mugarri izango da, Gazan gertatzen ari dena, guztiari esango dizugu baietz, hau baliabide metalinguistiko batzen jabetu ez bazarete ere. Tira, egora honetan hainbat kontu ditugu amnistia legearen auzia eta fatxodromo guzti honetan, besteak beste, Espainiar eskuinak Franco garaietan bezalaxe Israel bisitatzea erabaki duela. Kanpaina egitea, Mileik ere egin izan du, batira, Espainiar ordezkaritza ere, bibirekin izan da. La imagen en la fotografía de Abascal con Netanyahu. Que con tal de no trabajar se apunta a un bombardeo, nunca mejor dicho. Lege hau garrantzitsua da eta beharrezkoa. Beharrezkoa ez Kataluniako gatazka politikoa konpontzeko ez, baina beste egoera baten konpontzen saiatzeko. Auzitegietatik ateratzeko, auzitegietara inoiz heldu behar zena. Sapigueu que desde el independentisme basc sempre estarem donant suport a una solució a la vostra causa, ya que també és la nostra causa. Con la amnistía se pretende mejorar la convivencia en Cataluña, lo que constituye el interés general último que legitima la amnistía en términos de principios y valores constitucionales. Avui és un dia històric. Avui no es perdona. Avui es guanya. Aquesta llei no és perdó, ni és clemència. És victòria, una victòria democràtica. Avui és un bon dia per tot un país, per la seva democràcia i per la seva llibertat. Avui és un dia històric perquè estem davant de la primera derrota del règim del 78.
ezoikoa, historiko esango dute askok, eta beste zenbaitzun ezkero keskatuta izango dira, ea lege organiko hau epaileek zer nola hartuko duten, edota basketera jokatzeko baliatu dezaketen, edo zehazki zer gertatuko ote den. Tira, horretarako bidali berezia gaur lan horretan jarri dugulako, geure kazetari maitatua noski baietz Maialen Ferreira. Madril aldera begira jarriko gara, baina akaso Madrildik ere hango izpiak estatuko beste zenbait tokitara, Kataluniara zehazki, edotara tago. Zer demontre egingo ote durein? Puigdemontek, ze akaso erbesteko oasi horretan, bazuen alako ez dakit, ohorezko toki bat, baina ez da ez xamurra izango Kataluniara atzera itzultzea. Eskerrak ez garela Frankoren garaietan bizi, ze halako legerik etzuen edukiko eta are gehiago lurrazpian bukatuko zuken. Bai, kaixo, egia da, ez gaur, aipatu duten bezala, bai alderdi katalanek, euskaldunek eta baita kongresuan ere egun historikoa izan da, baina baita ere garaipenaren eguna, ez? Azkenean, orain dela urte batzuk ezinezkoa zen lege bat, edo oso urruti ikusten genuen lege bat, gaur posible da, baina zuk aipatu duzu moduan, ez? Gauza bada legea existitzea eta boe horretan argitaratuta egotea eta beste gauza bat ezberdina da aplikazioa, ez? Epaileen partetik. Ze badakigu epaileek 2 hilabete dutela lege hau aplikatzeko, baina batzuk esan dute ja da blokeatzen jarraituko dutela. Orduan, amnistia, nik uste dut ez azkenean kondena ezberdinak daudela eta pertsona asko da zela amnistiatzeko eta hor egongo direla epe ezberdinak, ez? Alde batetik badakigu amnistiaren barruan prozeseko kideak bide bat jarraituko dute eta beste batzuek adibidez aktivistak edo baita ere poliziak ere hor barruan sartuta da zen poliziak ere beste bide bat hartuko dute, ez? Ikusiko dugu zen motatako epaiak dauzen eta zen motatako kasuak, ez? Baina behintzat albiste ona da eta ez bakarrik Kataluniarentzat, baizik eta Espainia osoarentzat. Baten batzuk, kezka, badute, halako estatu paralelo bat ez ote den ez dakit oso agerian geratuko, aurretik ere egongo zelako izango da. Hori azkenean, Espainiar estatuko sistema juridiko hori, 78ko erregimenari lotuta, akaso batzuk esango dute lehenagoko erregimenari gehiago atxikita ere badaudela. Tira, Sánchezek kasu honetan ere arrisku hartu du, ala hemen ere etekina aterako du gobernagarritasuna Madrilen, gobernagarritasuna Katalunian, ez dakit, gehiago ausartu garen. Behar bada bai, ez? Azkenean aurrera pauso bat bezala ikusi izan da, ez? Eta azkenean PSOEk eta Pedro Sánchez horri buruz kanpaina pila bat egin du, hau da. Bai Kataluniako hauteskundetan, bai generaletan, eta orain Europar Batasuneko hauteskundetan ere, ez? Zeurak nahi dutena da, aurkeztu euren burua, negoziazioaren partetik edo erraztasuna edo hitz egiteko eta adostasunak heltzeko erraztasunaren partetik, ez? Eta azkenean hori lortu dute. Zergaitik, egia da, amnistia esan dezakegu, ez? Truke bat dala, Pedro Sánchez oraindik boterean mantentzeko, ez? Orduan, ez dakigu zergaitik datorren erabaki hau, baina behintzat etorri da eta albiste ona da. Polemika iturrietatik segituko dugu edaten, baina gatozen gertuagora, kasu honetan Bizkaia aldera, Bilbo handian, getxon azken aldian egia da, gertakari 2 izan ditugula, lehen lerroetan ikusial izan ditugunak edizio digitaletan, sare sozialetan ere zer esan handia eman dutenak, gazte baten hilketa batetik, beste zenbait ustez gazte batzuen eskutik, eta egunotan izpide izan duguna, eta akaso, deigarria 2 kasuak ere alderatzen asterakoan, hildako gaztearen jatorri kolonbiarra aipatu zen deigarria egin dena, edo akaso analisirako tartea merezi duena, Getxoko ikastetxe pribatu honetan gertatu dena. Batetik, pribatua izaterakoan, zeinen jabetza ere baden jakin delako, tira, horrek ere kezka iturria badu, eta bigarrenik, akaso, ustez sexu erasoak egin dituen irakasle horrek kasu honetan ere, jatorri akaso aipagarria izan dezakela, baina mediatikoki erabatera edo bestera izan duela trataera, ezta? Ez da gauza bera izan, persona bati buruz, ala bestari buruz aritzerakoan. Horri buruz ere,
zerbait idatzi duzu, jarraipena egin duzu gaiari Maialen? Hori da, azkenean badakigu getxoko eskola horretan gertatutakoa eta ustezko erasotzailea atzerritarra da, ingelesa da, eta hortaz inon ez da ageri bere nazionalitatea, ez? Eta beste kasuan aldiz, ia komentario guztiak jo dira edo jo dute azkenean, eta badakigu nazionalitate horreta latinoamerikarrakoa izan dela, eta bertan badakigu zer aldaketa dagoen segun eta nondik datorren pertsona, ez? Eta zuk ondo aipatu duzu moduan, ikastetxe hau pribatua da, baina baita ere kurtso batzuk ditu itunpekoak, hortaz, diru publikoarekin ere funtsak ditu, eta hortaz, nik uste gehiago kezkatzekoa da, ze azkenean naiz eta salaketak egon onjala hilabete batzuk, eskolak ez zuen ezer egin, eta pertsona hau oraindik fanzan astera arte egon zan irakasle moduan, ingeles irakasle moduan. Orduan, nik uste dut azkenean pribatuak eta itunpeko eskola batzuek edo privilegiatuen eskola batzuek euren irudia zigintzeko eta euren negozioa oraindik mantentzeko hobe izan dute edo ustez pentsatu dute ez esatea, ez? Baina medioetan entzun da eta gurasoek ere salaketak egin dituzte. Gaur ikertzen ari dira lau urteko neskatoren kasuak, baina baliteke gehiago egotea, ez? Eta orduan gertutik jarraituko dugu kazetariok, ze azkenean horrelako kasuak egotea gure artean oso larria da eta oso kezkatzeko. Akaso esan genezake, oinarrizko eskubidetaz ari garenean, horrekin negozio egitea, etekin ateratzea, badela, halako marra fin bat, eta hortik aurrera gainera, merkatuaren legen baitan jokatzeko arriskua dagoela, kasu honetan bezala, oinarrizko eskubideak urratzeko arrisku egoerak errazago sortuz, ala erraztuz, etxebizitzaz hitz egin dugun bezalaxe, hezkuntzaz ere horretan ari gaitezke eta hizketan. Tira, goazen analiziaren azken txanpara, badakigu, honi buruz aritzeko, gogo bizi zaudela, ez dizugu aukera aukatuko Maialen, baina goazen girotzera kontua, goazen hasteko eta behin futbolari tarte pixka bat ematera, Alexiaren gol tzar horrekin, ez dakit, motibatu egiten garelako eta akaso estadioi buruz hitz egiten segituko dugunez, batira, goazen hasteko eta behin, San Mames aldera. Alaxen, Alexiaren oso fan bilakatu gara, Aitanarena ere bai, emakume kirolarien oso fan gara oroar, estadioz ari garela. Zuriña Rodriguezek atzokoan analisi feminista bat egiten zuen, bestelako partidak egon daitezkeela, edo nola ere, gizonezkoen partida jokatzen direnan eta oroar futbolean izugarrizko dirutza xahutzen da. Ez du halako ez dakit polemikarik eragiten, baina zer gertatu da Taylor Swift-ekin. Badakigu zarela ikusten, Maialen mesedez, transmititu iguzu zer sentitzen den kontu guzti honekin, ez da ez edonolako kontua. Bi gauzak edo bi espektakuluak alderatuta, adibidez, Champions bat edo final bat, eta adibidez, kasu honetan Taylor Swift eta edozein abeslari emakumeren kontzertu bat, baliteke berdina Madonna edo Britney Spears edo olakoren bat konparatuta, beti aurre iritsi batzuk daude, eta beti sare sozialetan eta baita medio batzutan ikusten dugu zenbat balio du sarrera bat, eta hori da gizonen edo gizonen gauzak direnean ez diren edo ateratzen ez diren galderak etetzen di, azkenean ez dakitzen bat balio daun Champions baten sarrerak, baina badakitik ikaragarri direla, eta hor badakigu Taylor Swiftaren azkenean izan da
3 ordu erdiko espektakulo bat, ez? 55 eta 50 abesti inguru abesten dituena, eta badakigu milioika eta milioika pertsona, gehienak emakumeak, eta egia da, gehienak emakume gazteak, biltzen dituena, ez? Eta azkenean, fenomeno fanari buruz hitz egiten dugun bakoitzean, irtetzen dira horrelako komentarioak, nire ustez matxistak eta bai aurre iritxeekin, ez? Eta azkenean bakarrik espektakulo bat da, eta askorentzat ikaragarria, ez? Euren bizitzako kontzertua edo kontzertuenetariko bat. Badakigu, ez duzula Espainian ikusi, baina Zaporonarekin geratu zara, Maialen? Bai, oso, ni Lisboara joan nintzen, eta azkenean nire aiztarekin bizi izan dudan esperientzia oso polita izan da, ez bakarrik Lisboa ez nuelako ezagutzen, baizik eta kontzertua ikaragarria izan zelako, eta ni egia esan bainaz fan, baina ez hainbestekoa, nire aizta adibidez 3 kontzertura da, eta badakite beste neska askok ere gira Europan zehar Taylorrekin egingo dutela, ez? Eta azkenean badakigu ezin garrantzitsua izaten den pertsona horientzat, eta hor ongilen guztientzat fenomeno fan hori edo maitasun hori sentitzen dutena artista batengan, ez? Eta azkenean dana aizpatasuna hor zegoen, ez? Emakumeen arteko tratu ona, ez? Eta azkenean horrekin geratzen naiz, ez? Azkenean hor geunde milaka eta milaka pertsona guztiak, ez? Superondo tratatu genuen elkarrekin, ez egon inongo polemikarik, ez inongo borrokarik, azkenean futbol partida batzutan, ez? Ikusten da, ez? Horrelako arazoak eta dana super ondo koordinatuta egon zen, eta inongo istilurik gabe, eta nire ustez oso momentu polita izan zen, eta betirako gordeko dudana. Aipamen labur batekin adio esango dizugu. Santiago Bernabeu ezagunaren estadio horretako inguruko bizilagunak kasualitatez Ayusoren bozkatzaile sutsuak datu objektiboen arabera Real Madrilen partidetan kexurik ez, baina hainbeste milaka neska hain jator eta pozik bertaratzen ikustak antza. Horrek eragozpen handiak eragin omen ditu. Tira, gauza batzuk ez dira sekula aldatuko, Maialen, gu ere ez, datorren astean gehiago eta hobeto, eskerrik asko. Eskerrik asko, Gabon. No sé por qué el PP de La Rioja nos acusa a las exfotorre a hacer apología del terrorismo, la verdad. Ane Lindanek aulki eder galanta topatu du, eta guztia aipatzeko besteak beste badakizue badutela ikuskizuna, emakumezko feminista hauen ikuskizunak gainera sareetan zeresan ematen du beti, ikuskizunera ugari izaten dira gerturatzen direnak, eta kasu honetan gainera Errioxan badirudi Alderdi Popularrak eta Voxek propaganda doakoa egitea erabaki dutela. Tira, besteak beste laster batean egitekoa duten ikuskizun hori zensuratu edo betatzeko ahalegin hori eta edota abortoa bezalako auziak aipatzeagatik. Tira, egoera honetan aipatuko dizuegu, hainbat edabidetan aipamenak egin dituela kontu honen harira, eta aipamen horien artean gainera mezu zuzen bidalina izan diola Lapitz kazetariari, sare sozialetan ere ezagun eginda hau, fasistekin arazoak dituelako, baina kaso honetan berei ere kaso egiten ote dien. Bigarren irakurketa bat izan dezake honek, bakoitzaren zuen esku utziko dugu, edo nola ere, hainbat edabidetan ikusi dugu, egunotan, eta batez ere gaurko egunean zehar besteak beste, Kanal Red edabidean bertan. Tira, ikusten duzuen, Ane Lindanek patrozinio berria, babesletza berria bilatu duela ofizialki, eta deigarriak izan dira bere adierazpenak, besteak beste, Alderdi Popularra eta Vox bezalako alderdi fasisten gainean gorotza egiten duela, esan duelako. Tira, Ane Lindanek ez du txik egiten eta segiko dugun gaurko albistegi ezoiko honekin. Izu geratzen dizuela, gertatzen dena da, ez dizu gara eman zuen duzun erantzuna. Turn down for what?
noches y mucha atención. La Cámara de Representantes prohibió las corridas de toros en Colombia. Entzun duzue, oraindik ere tarte bat, 2027an izango da hori, baina Kolombian Gustavo Petrok bazuen hitzeman da, bere gobernu programan zetorren gainera, eta animalien eskubideen bide horretan, Kolombian, zezenketak eta zekorketak ere debekatu egingo dituztela, eta esango duzu Euskal Herrian bezalaxe zezenpazak eraitsi eta berri batzuk eraikiko dituzte basket partida jokatzeko, Donostian esate baterako gertatu den bezalaxe, ez, zorionez ez, Kolombian zentzu gehiago izango dute, eta zezen plazak bestelako ekitaldiak egiteko, kultur ekitaldiak, musika kontzertuak dira. Erabilera bat emango dietela zezen plazei, ez dakit, inmobiliariaren batek irabaziak izateko ez da izan. Malú, buenas noches. Pues mire, en un hecho histórico, hoy la Cámara de Representantes por fin votó justamente al proyecto de ley que busca prohibir las corridas de toros en el país. Esta votación, hay que decir, se da después de 14 intentos para prohibir las corridas de toros y las novilladas en todo el territorio colombiano. La votación es la siguiente: 93 votos a favor y 3 en contra. Ese fue el resultado. Ikusten duzu ezen olako festa Kolombian kongresuan, ez da ez lehenengoan lortu, 14. lortu dute, Kazkagor aritu dira, eta lortu dute esan da bezala, zezenek Kolombian erroldatzeko aukera badutela aurrerantzean. Eta bien bitartean esango duzu batetik bestera bai, nahiko kontu taurinoa ere badelako, besteak beste egunotan hainbesteko zeresan eman duen Barsako emakume txapeldunekin gertatu dena. Txapeldunak bai, garaile ere bai, baina kopa elastikoa eskuetatik kendu diete kasik dena, aurretik eskuak utxik dituztenean, gizonekin alderatuta behintzat. Ara la da sua, la da sua. Duas. Hortxe, zenuten egunotako laburbilduma, erregosteko arrazoi nahikoak ematen dizkiguna, eskerrak. Katalunian umore politikoa baduten eta gainera telebista kate publikoan. Horregatik ere pozik gaude. Tira, Poloniak beste bain ere ez du txik egin. Alexia! Ei, què tal? Com va anar la final de la Champions? Hòstia, molt bé. Estem molt contentes, la veritat. Sí? Sí. Pozarren, noski baietz, pozarren, halako alegina, irabaziak... Doncs mira, el que volíem agrair sobretot és tot el... Hortxe agertu da lehena, izan ere behin elastikoak entzeko aukera badagoela ikusita, emakumezko edonork, ezta? Izan lehendakari, izan dana dalakoa, aizu, ez, karri. Què, Alexia? Ja hem recuperat la samarreta, L'hem recuperat. Vinga. Alexia, oraingoan bai, ekin. Què tal? Com va anar la final de la Champions? Bé, estem molt contentes, molt orgulloses de tot l'equip. Hem fet molt d'esforç aquest any, realment, i... Ikusten duzu, paretik pasatzen den edonork duela eskubidea, gure espazioan sartzeko, ezta? Vale, mira, ja està, ja la tinc. Bueno. No sé què passa, que Sí, no la mínima me la treuen. Escolta, i què tal la final de la Champions? Bé, la veritat és que estem molt contentes de poder celebrar això amb el club. Escolta, perdona,
Gizue humorerik gabeko iraultza, baina ez arraultza ez aipatzearren, aztu egingo dugu esamolde hau, eta kirol kontuei azken ziztada emateko asmotan osasunak zoriondu egin du Mendilibar jauna. Gizue izugarrizko lorpena izan duela, ez dakit tira, bai, zorionak hemendik ere, noski baietz, eta bizkaitarrak lorpena ederra izan duena, Grezian, eta tira, alaxe bukatuko dugu atala, haupa Mendi. ¡Viva la madre que os parió a todos los griegos! ¡Por banda! ¡Enemigo, Marcelo, ya hablo su seine! Musika zuzenean saioak ere entzun egin ditu gure errezuak eta ez, 3 ez, segidan hause talde bizkaitarraren izena eta lasai ez dut segituko humore kaskar honekin, esango dizugu gainera mutiko 2 abestia eta LP-aren izena berriz Zaldiko katua, ezakit ondo esan dudan, Zaldikatua esaten dite realizatzaileak, Zaldikatu LP-an datorren abestia duzu segidan entzun eta ikusi ahal izango duzuena eta gu bagoaz. Baina ezaztu elkarrizketa hau gaur musika zuzenean saioan izango duzuela hementxe bertan, kate honetan bertan, eta gu asteburuko lantalderekin itzuliko gara, bihar bertan, badakizue kolpez kolpe asteburua, gonbidatu bereziak, analistak hemen platoan, izugarrizko festa, eta astelenan berriz, egunero bezalaxe, hemen nahi zaituztegu, kolpez kolpe antenatik.